amaitu dira kuaderno eta boligrafoen txuri beltzeko garaia. iPad bi bat irabazi nahi? Parte hartu klikasi lehiaketan. Bat, osatu gehienez hiru laguneko taldeak eta ikaslan lantzen duzuen edozen gairi buruzko bideo bat grabatu. Argazkiak, grafikoak edota audioak ere sort ditzakezue. Bi, bukatzerakoan, Igo irakaslearen bidez Azkue Fundazioaren multimedia gunera. www.klikasi.azkuefundazioa.org. Hiru, eskatu lagunei zure aldeko botoa emateko eta zorteon. Lehenengo saria, taldekide bakoitzarentzat iPad bi bat. Bigarren saria, taldekide bakoitzarentzat iPad Touch bat. Eta eduki gehien igo duen ikastetxarentzat bideokamera bat. Klikasi, klik eginez ikasi. Informazio guztia www.klikasi.azkuefundazioa.org webunean.